agosto ilintzeko 9etan, nire ume bizekaz bat 5 urtekoa eta besti hilebetekoa Merkurizoko itxurrizen honintzen, da trikipoteoa azteko zuela, ikusi gendun zuela 3 fergona, 3 edo lau, ez dakit buruen nerviosekin nintzen, udaletxe aurrien, eta 10 orduko, trikitiza joten 10 orduko urbiltzen hasi ziren, eta nik ikusi nuen bakarra izen zen, furgonatatik urten bilaiak askoa jantzitz eta porrak eskuen altzeta, bonilla arantza joan ginen arrapaladan umiekaz, eta hortik aurrera ezken ikusi ezer, eta, bueno, urduritasun handiz, herritzen, jente asko arrapaladan alde batetik bestera, gero pelotazak entzuten hasi ziren, eta gu orduan gehiago urrundu ginen umiekaz arriskurik ez eukitzeko. Ikusten zan azan jente oso urduri, jentik espada ulertzen zepas izan, entzuten ziren komentarioa ziren, baina espada bezerrein, bakarrik hori presoan arrazkizekaz ikusi bila talde bat, eta jentik espada ulertzen karga hori egoera horretan emotie. Zezan inungo provokaziorik egon, urten bien, soroa muduen, itxu-itxuen, aurretik edan biezen danak, bardintzien umien karroak, zein jente nagusi, zein umiek, eta hori, gu gero urrundu ginen, da entzuten gendu zen pelotakoak eta sentidu zen, bilurre, bat ez du umiek aitxik, eta impotentzian dize, zeholako egoera baten aurrien, ezin zu eserrein gandera. San Roque egun baten, sukalki hostien, gabeko 9etan, danetarik, jente nagusi umiek, jente ezberdin mota pilo bat, ez bakarrik ale girara joate pasmoa dukibiena, baizik etan zeudenak auzoko aurrien, zein serialien, eta danetarik. Udalbon adiez andra bat egon zan, nagusitxu, 30 urte bueltako edo, no, pero si no han hecho nada, si solo iban andando y han empezado a cargar, jentik espala ulertzen. Osa, nik uste gehizen azala, jentik espala ulertzen zela nolako karga bat hain bortitze, Gernik erdizen.